Kaixo guztioi, gu Joane eta Markel gara, EHUko lehen hezkuntza hirueleduneko ikasleak. Egun batean, maletak eskuetan, hegazkin pila bat hartu eta abentura beste kontinente batean hasi genuen, zehazki Afrikan, Saharar errefuxiatuen kanpamendutan. 3 aste eman genituenan, hau zer den, Birganduz auzoan, non familia saharar batek lehen egunetik bere etxeko ateak ireki zizkigun. Eta ez gonbidatu bezala, baizik eta familiako beste kide bat bezala. Horrela, gure eguneroko bizitza haiekin partekatu genuen. Otorduak, tea, elkarrizketak, barreak eta batez ere haien kultura. Eta horrela, konturatu ginen hemen bizitza ez dela bakarrik leku batean egotea, baizik eta komunitatean bizitza eta zaintza. Baina hemen zer egiten dugun ulertzeko, lurralde honen historia hobeto ezagutu beharko dugu. 1975ean, Espainia Saharako mendebaldean utzi zuenean, Marrokok euren lurraldeak okupatu zuen. Marokoren okupazioaren ondoren milaka saharaui gerra erdian ihes egitera behartuak izan ziren. Basamortua zeharkatu eta hemen Argelian kokatu ziren. Dena atzean utzita, ezer gabe. Hemen hasi ziren dena hutsetik eraikitzen. Etxeak, eskolak, bizimodu berri bat, euren kabuz, euren indarrarekin. Ordutik hemen bizi dira, euren lurraldera hiltzutzeko egunaren zain. 50 urte pasatu dira justiziaren zain. Euren autodeterminazioa lortu dezakeen erreferendum bat itxaroten, inoiz heltzen ez dena. Hala ere, gaur egun kanpamendu hauek resistentzia eta duintasunaren adibide dira. Hezkuntza. Kanpamendu hauetan, eskola ez da soilik ikasteko leku bat, baizik eta kultura transmititzeko espazioa eta herri baten etorkizuna eraikitzeko modua. Gure praktikak lehen hezkuntzako eskola batean egin genituen, gaztelania irakasten, 3., 4. eta 5. mailan. Ikasgela bakoitzean errealitate bera aurkitu genuen. Liburu gitxi, material zaharra, espazio mugatuak, baina denek zuten ikasteko gogo handia. Ikasgelan sartzen ginenean, aurren begietan ikusten genuen. Kuriositatea, irrika, barre egiteko prest egotea, eta batez ere maitasun handia. Esperientzia honek irakasle izatearen zentzua beste modu batean ikusten lagundu digu. Ikasi dugu baliabide gutxirekin ere hezkuntza duina eraiki daitekela, baldin eta pertsonak eta gogoak badauden erdigunean. Baina amaitu horretik, ezin dugu aipatu gabe utzi beste talde bat, gure auzoko umeak. Eskolatik kanpo arratsaldero etortzen ziren gure bila jolasteko. Haiekin eman dugu denborarik gehiena, eta haiek izan dira gure irakasle handienak. Bizitza ulertzeko duten modua, partekatzeko duten gaitasuna, eta harremanak sortzeko duten erraztasuna ikaragarria da. Haiek bai izan direla gure irakaskuntzarik handiena. 3 aste besterik ez ziren izan, baina nahikoak izan ziren gure barruan zerbait mugitzeko. Saharako herriak erresistentzia zer den erakutsi digu. Duina izaten baldintzarik gogorrenetan ere posible dela. Itxaropena ez dela hitz bat, eguneroko ekintza txikietan eraikitzen den zerbait baizik. Eskerrik asko bihotz-bihotzez aukera hau posible egin duten guztiei. EHUri, Jala elkarteari, Unai Joserra eta Maiari, gure familiari eta batez ere Sahara herriari, bihotza ireki zigulako. Esperientzia honek irakasle hobeak izaten lagundu digu, baina batez ere pertsona hobeak izaten. Eta beraz, eskerrik asko zuri. Bideo hau ikusten ari zaren ikasle hori. Animatu, ireki begiak, atera zure erosotasun gunetik. Hezkuntza mundu aldatzeko tresna da, baina lehenengo zu aldatzen zaitu. Gu bueltatu gara, baina gure zati bat Saharan geratu zaigu. Eskerrik asko! Eskerrik asko!